Que hoy dator The Short Test! Bueno, Sorteon. Bueno, The Short Test horrekin hasi baino lehena, neu izo ze falta jata, hemen. Ze falta zaizu. Claro, es que sarreran, segurtasun kontrol hortan, hori ja galdu dezu. neu erloju galdu eta azte que se Galdu pasau da. A ver, han behitu belarrik ikurtzen da. Eskerrik asko, plaza. Bueno, hori galdutzat emate genuen. Baina, hori herriarena da. The Short ez da, dia galdera motxak, eta erabaki behar dezu bat edo beste. Hau, elizegi kitezu, baina gure elizegi oporretan dago, eta zerbait bialdu digu? Zerbait bidali digu, bako ikuria kontaieko? Bai. A ver, elizegik beti... 3 minutu dakazu taneako. Ba, postala irakurriko dugu. Venga, Vale, ze azkarraka. unitak idatzioz neri, behar idatzioz postala. A ver. Primeran. Kaixo plaza zelan, nilan askatutan hau. Elizegi beste postal bat bialdu deu. Munduko punta batetik. Taneu hemen, rutina normal baten. Bueno, zer da normala, igual deu. Hemen nere mensaje eta galderak, besarkada bat. Hori, onintzak idatzi izu, beak jaso dulako, Claro. elizegiren beste Hori postal da. bat. Eta Elizegin postala da. Hello, bonintza pertso woman. Ze disgusto. Hotelan gauden zerratuta, botaka, potting food. Atzo bertako janari tipiko jatera atera ginen eta jatetxan zerbitzatutakoa kadukatu da segon. Ez dakat probarik, ez da dudarik ere. Faltan botatzen dut euskal jana. Esaterako, letxugea eharra. Komunera noa, tu potting food a little. Musu bat denei. Aupa, Eta hori short ez da ingo dut. Eta hori sortez. Badakat komodinen bat, ez dakat, ez? Ez. Bueno, galdetu. Eta segun ze komodindan igual Hori da. utzizu. Vale. A ber, lehenengo galdera da. Borroka fizikoa chill mafia osoarekin edo 5 urteko ume batekin. Joder. Borroka fizio, oza, puñoka? Bai, Street Fighter, venga. Ojo, posturteko umiek, Ez que umeate ezin. Gero fama txarra. Ume batekin. Chill mafiako kontra. Chill mafia, hostia, bomba. Laguna, hau baiak, musu bat hemen dikaz. Bueno, bizitza osoa kroketaz bakarrik elikatzea, ala urte betez kroketa eginez mugitzea. Kroketak nire top bat dira, orduan kroketak egunero. Jatea. Bai. Animo mutiko. Esku bateko azazkalak banan kentzea, ala 10 ez ezagunen azazkalak jan behar izatea. Ke asko, ez que elizegi, tío. Jende asko... Zaila, dira, Bai. hostia. Igual leiken, ez dakit, Kentzea. Ez que besteak gauzen nazo. Gauzatxo bat, baina plaza, haunek zeinik idatzi dau. Zeuko estik, gure kirolarizako zer. Elizegi? Seguro. Kentzia. Mikel Zotik Elizegin burua oso arrarua. Kentzia. Loteria irabazi baina Bertin Osborneren kontzertuetarako sarreretan bakarrik gastatu ahal izatea, ala 1000 euro ordaindu zure potxikotik Bertin Osbornek musika utz desan. Forever Young. Ez que Bertin Osborne musika ez dut entzun inoiz. Bueno, onde tezu. Bueno, esto zuen zer galtzen. Igual irabazten Bai, orduan, lehenengo bat, itia behar musika nahi duna, eta hain nintzen joan kontzertu da. Oso, askatu zuen. Bai, zuk 1000 euro ez paga hortako. Nahi du nahiteko. Zuek esan noiz arte, Azkena. Zure Instagram DM guztiak publiko egitea, ala zure mugikorreko galeria publiko egitea. Demiak, bai. DMiak? Zer dekozu galerian? Zer eskutatzen duzu? Txokolate asko. Hangout, okerrenak ez dira neriak. Laguna nahi, orduan, lagune ez nire taien. Esaten da mugura, por mí, por dos mis compañeros. Bai, ez que... Hau izan da, The Short Test! Espero nun, talla,